Gaurkoan hemen bildu gea Errenteria Horretako Euskaraldiaren antolaketan dabilen herri batzordea herriari erakusteko. Aurtengo Euskaraldiko laugarren edizio hau maiatzaren 15-tik 25-era egingo da, baina nahi dugu jauzi kualitatibo bat eman eta denboran luzatu dadila. Beraz, osatu dugu herriko entitate eta norbanako ezberdinen artean herri batzorde ahalik eta anitzena, erantzuko diona herriaren errealitate anitzari berari eta bakoitzak bere arlotik saiatuko dena euskara plazara ekartzen eta herriko txoko guztietara eramaten. Gaur-gaurkoz oraindik norbanakoen izen ematea ez daukagu zabalik, baina bai entitateen izen ematea zabalik dagoela eta hemen etxean ditugun herri batzordeko kide guztia da izena eman dutela. Azken finean sigizten dugulako denon artean sortuko dugula euskarako behar duen bultzada eta eman behar zaion indarra denon artean emango diogula eta horretarako beharrezkoak izango ditugula herri batzordeko partaide guztiak eta herri batzordean ez dauden bestelako entitate guzti horiek ere. Entitateen lanketa planteatzen da azalekoa izatea, baina sakoneko lanketa egin nahi duen orok ere horretarako aukera edukiko du izen ematearekin batera. Banakoak ere laizterra edukiko dezutela izen emateko aukera, hilabete barru irikiko dela eta adi egoteko ere herri batzordea martxan dagoen horretan jungo garelako gauza berriak iragartzen eta aurkezpen ekitaldiak egiten.